Bueno, bideo honetan eta hurrengo beste bi daude ekuazio sistema bardina ebazteko, baina bakoitzian errepasatzen dugu metodoa. Kasu honetan, ordezkatze metodoarekin egingo dugu. Bueno, ordezkatze metodoarekin, behar duguna da, bereizten dugu ekuazio biak, eta bietako batetik, errezen ikusten dugun tokitik, egia esan beti ez da hau gertatzen, baina hemen, ikusten dugu bat dagoela koefiziente moduan. Orduan, x oso askatzen dugu eta bere adierazpena zatitzaile barik geratzen da. Horrek esan nahi dau, x adierazpen hori, x oso hori, sartu behar dugula bigarren ekuazioko xen partez. Kontu handiz, dena kopiatzen dugu bardin eta sartzen dugu parentesi eta guztiz. Gehi bosti, berdin, bi. Orain, biderkadurak egiten duguz, parentesiak ezabatzeko, minus lau, gehi, amar i, gehi, bost i, berdin, bi. Atal baten izten duguz, amar i eta bost i, eta bigarren atalian, ipintzen dugu, bi, gehi lau. Orduan, daukagu, amabosti, berdin, sei. Horrekin, lortzen dugu, iren askapena dana amabostekin zatituta. Beraz, i geratzen da, 6 amabosten, baina 6 amabosten, simplifikatu behar dugu, eta i orduan izango da, dana zati iru eginez, zenbakitzailea zati iru bi, izendatzailea zati iru bost, ik dauko balio hau zatikiarra, askotan gerta daitekena. Oazen orain, xen balioa aurkitzen. X izango da, goiko adierazpen honetan, x askatuta dago. Orduan, egin behar duguna da, x berdin bi ken, bost bider, bi bosten. Bider bost eta zati bost egiten dugunean bi hori, bi ken bi geratzen da. Berdin 0. Orduan, soluzio biak elkarrekin pintzen duguz, x0 berdin, eta i berdin bi bosten.